Zer da PRAP Euskadi? Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak, Spriren bidez eta BRT-arekin lankidetzan, COVID-19-aren pandemiak, Euskal Autonomia Erkidegoko enpresetako langileen produktibitatean eta osasunean duen eragina, minimizatzera bideratutako ekimen hau abian jartzea erraztu du. Egin dezagun lan segurtasunez. Euskal erakunde publiko zein pribatu guztien eskura jarri ditugu hainbat tresna teknologiko. Virusaren aurkako prebentzio neurriak modu eraginkorragoan eta dimentsuagoan kudea ditzaten. Baita proba analitikoen plataforma bat ere, enpresa bakoitzaren benetako egoeraren arabera pertsonalizatua. PRAP Euskadik aukera ematen dizu. Modu integralean ekiteko pandemiak sortutako arriskuaren kudeaketari. Denbora errealean jakiteko ze probabilitate dagoen COVID-19-aren agerraldi bat izateko. Enpresan ezarritako urruntze neurriak egiaztatzeko. Harreman estuen kopurua murrizteko agerraldi bat detektatzen bada. Proba analitikoen edo testen erabilera optimizatzeko. Telelanerako politika eta beste antolamendu neurriak egokitzeko. PRAP soluzioa pertsonalizatzeko enpresa bakoitzaren beharren eta ezaugarrien arabera. Zure langileei segurtasuna eta konfiantza eskaintzeko. Ze soluzio teknologiko ezar daitezke? RAPID, adimen artifizialean oinarritutako soluzio bat da. Hainbat datu iturriren bidez, enpresan COVID-19-aren agerraldi bat gertatzeko dagoen probabilitateari buruzko informazioa ematen du denbora errealean. EPIDIC, kontaktuak arakatzeko app bat da, DP3 Europar protokoloan oinarritua. Erabiltzaileen pribatutasuna eta anonimatua bermatzen du, eta aukera ematen du garaiz detektatzeko zein langile egon diren kontaktuan infekzio bat izan dutela jakinarazi duten pertsonekin. Azkenik, Certidic plataformak aukera ematen du, proba analitikoak planifikatu eta kudeatzeaz gain, langileei egin beharreko probak, lortutako emaitzen ziurtagiri digitalak egiteko ere. QR kode baten bidez eta blockchain teknologiari esker, Certidicen COVID-free ziurtagiriekin, emaitzen fidagarritasuna bermatzen diegu hirugarrenei. Eta hori da guztia? Ez. Soluzio teknologikoen osagarri gisa proba analitikoen zerbitzu bat eskaintzen dugu. Proba horien bidez, soluzioen funtzionamendua elikatzeaz gain, jakingo dugu virusak zenbateko intzidentzia duen gure enpresan. Horretarako, laborategiko bi zerbitzu mota ditugu. Enpresan SARS-CoV-2 goiz detektatzeko eta monitorizatzeko analisi zerbitzua, esate baterako hondakin uren analisia. Langileen osasun egoera ezagutzeko probak egitea, esate baterako honako hauek, PCR-ak, proba serologikoak eta baheketa estrategia batean kostuak optimizatzeko aukera ematen duten beste metodo berritzaile batzuk. Egintzazu bat COVID-19-aren aurkako borrokarekin. Informa zaitez prapeuskadi.eu selbidean.